Eguerdion denoi, gaur ostirala, ja asteburua bertan daukagu, baino gaur lehen da bizi errezeta politxu batekin gatoz. Gaur badakizue ostirala famatuen bideoa dala eta gaur oso berezia niretzako, ze lagun batek bidali dit, kuadrillako lagun batek ikusi denak, zein? Bai, Gorkak eskatu digu, eta, bueno, berena bere entzutea da, ze eskari indigun, eta, bueno, nik kuadriako izan da, zer eskatuko luke, zerbait osoa. Apa, gaixo bikote. Pa, Gorka. Bueno, ni Gorka Zelarrek naiz, kajako seguro kajako etxeetan dut profesionala. Eta, bueno, un dieta desiente zaitu behar izatea du, baina, bueno, entrenamendutan ere desiente gastatzea du, eta hortaz, bueno, entrenamendu batzutan gilden ditu batzukin, eta pixi batzuk batzeko ere aprendizea. Hortaz, hemen ikusten bezala, pistetxezko gaztatak eta hartzeo gaurkon. Eta, bueno, eskatuko zite nire errezeta bila dugu zuen, eta horrengo baten nik ikien ere ikiko hobera ubiko dut. Ni esker, gafe. Bueno, Gorka, eskarrik asko, bera ikusi dezuen bezala, gazta tarta bat eskatu digu, eta berarentzako danez, kuadrillako lagun batentzako danez, gazta tarta gaurkoa berezia izango da. Lore formatxoa izango da gazta tarta modernoitako bat. Ikusten dezuena vitrinean nola politxea dagoela bukatuta eta amaituta, horrela izango da gaurkoa. Ze ona. Nik espero dut Gorka barkatzea, baina gaur, martxoako eta zazpin ere bikotea, Maialenen urtebetetzea da, eta guretzako gure etxean, gure semeendako eta famatuena bera da. Eta berarik gehien ze gustatzen zaio. Arkume burua. Orduan, nik gaur arkume buru bat ekarriko dizut, hori bai, almenitz, imar duguna gauza bat. Bai. Zuk gazta tarta prestatu, baina gero dastatuko. Ez dakit ez dut oso ondo ikusten aurrena gazta tarta dastatzen hasi, eta gero arkume buruakin. Orduan, gaur alderantzi zingo dugu. Bai, hau prestatu iten duzu, usten dugu hor, ikusten dugu oso itxura ona, gero arkume burua prestatzen du, dastatzen du, eta gero postre zoragarria. Zer ditzen zaizu? Ederki, kontatu beharria zu gero nola gustatzen zaio zure emazteari arkume burua, Hori da bere plateri... Baina, izan azan, arkume burua txerriankak izan alzian, tripakiak izan alzian, holako... Eta txuleta bat edo ez... Ere, baina ez bada holan gauza gelatinosoak eta holako, bueno, gibelak eta holako gauzak eta gustatzen zizkiota. Hoxe ingo dio. Gaurko eguna potente dator eta ikusi nahi belma duzu nola egiten den gure gazta tarta berezia, begira. Oinarria egiteko, brisa pasta zabaldu, irineztatutako gainazal baten gainean findu arte. Nahi den tamainako ebakigailuarekin diskoak ebaki, laberatu 180 graduetara eta erabat hozten utzi. Gazta kremazko musa egiteko, gelatina urrotzetan hidratatzen utzi, esnea berotu eta gelatina gehitu. Krema gazta azukrearekin eta vainilarekin erabiatu, leuna egon arte. Esne gaina ondo harrotu, musa lore formako moldeetara bota eta gutxienez 24 orduz utzi. Mugurdi mermelada egiteko mugurdiak azukrea eta limoia ontzi batean jarri, utzi leun irakiten, zutikan kendu eta hozten utzi. Amaitzeko muntaketa egin. Ikusi dezuen bezala, gaurko errezetak elaborazio desente dauzka. Lehendabizi pasta brisa dauka, gero musa egingo dugu eta azkenik mugurdiarekin mermelada bat. Horretarako eta hasteko lehendabizi pasta brisarekin hasiko naiz, nik ja inda ekarri dut, ez daka inungo misteriorik osagaiak nahastu eta hozten utzi, eta hemen egingo detena da ondo zabaldu. Orduan, ondo zabaltzeko maien pixka bat irina botako diot, irineztatu egingo dut, ze bestela itxatxe egiten da. Ze gurina pixka bat dauka eta gurina berotu egiten da, eta oso bero balin badago, ondoren itxatxita geratzen da, eta ez geratzeko itxatxita, hori. Botako diogu irina pixka bat, zabalduko dut, eta gero, molde honen laguntza zingo detena da. Zatitu, atera, gero laberatu, eta hori izango da gure gazta tartaren oinarria. Gizu kejaren bat izango dugula hemen. Ze, horrek belzdunak badaki hau baino molde handiagoa dauzkagula hemen. Eta esango du, zetako egiten du horren txikia. Beitu, hau egingo du, alez. Jarri da, protestan. Lasai, bat baino gehiago egingo duta. Lasai. Brisa orea ero, orea auskorrak eta txorienen hainbat inditu, azken aldian gaina inditu, bakizu direla holan gehiagin landu, ez diren landu behar oreak, nun irina, arrautza, gurina,
azukrea, batzutan bestatzuk gatzarekin ero gaz pixkatekin inalda, eta batzu ur pixkatero egiten da, eta garrantzitsua da gehiegi ez direla landu behar. Osea, azkenean nahi duguna da, gero galleta moduan ero geratzea, ez? Hauskorra, ez dugu nahi olako ore landu bat. Eta egia da, azken aldi honetan, bueno, batzutan indugunez, gaur egin ekarri du, eta uste dut, justu hau, brisa orea ere, olako supermerkatu handietan eta saltzen dutela. Uste dut, prestatzen dutela, pizzak eta olako oreak eta egoten diren tokian, ostorea, olakoetan, batzutan aurkitu dezakezu, eta orduan, baina ez dauka misterio handirik, azkenean, etxean seguru badaukazuela zuek errezetan bat gaietak egitekoa. Oinarri hori erabilita ere, balio digu, ez? Hori da, balio digu, eta nahi kasu honetan nahi detena edo interesatzen zaitedena da oso fina edotia. Orduan, nahi de gaieta oso fina izatea, ze gero musa jaten degunen, gaieta hori ozkaiten dezunen eta oso kuruskaria danez, seitu nausten da. Baina oso potolo aite balin badegu, orduan gaieta usten zaigu eta ez zaigu hainbeste interesatzen. Orduan, ahalik eta finen egiten balin badugu, hobe. Gero kontrolatu denbora hori bai labean, ze fina balin bada, azkarri moda, ez? Azkarri egin da eta erretzeko aukera hori badago bai. Bueno, atzo ginen, ikusi genuen ez Gorka etorriko Gorkanen bideo izango duena, ni bere historia pixkat kuskuseatzen ibili naiz, da nik armintzen izan, nondik atera artista. Ze gaur egun txirrindularitza jarraitzen dugunok, ikusten dugu txirrindulari oso gazteak ateratzen nahi direla ja, eta kriston maila ematen, ez? 20 urterekin eta ja, lasterketak irabazten da ez da izetan. Nik Gorka Zorarein Agirrezabala. 1986ko maiatzaren 21. Esan nuen, eta 3 urte amazki profesional da nire. Zerbait galdu inez, noiz hasi da mutile hau. Kurioso ez da, igual berak azalduko beto, baina pandemia garaian, zer ditzezu ez, Saskibaloian ero jolazte zuen ez? Bea beti izan da kirolaria, bera beti ibili da kirol munduan, eta, bera Saskibaloieran ibiltzen zen, Tolosako taldean, Take taldean, eta egia da, beak, korri ere egitezun, crossetan eta hola ibiltzen zen. Baina COVID garaian, justo urte bat lehenago edo hortikan, erosizun bizikleta bat, hasi zen bizikletarekin ibiltzen. Baina, bizikleta estatiko etxean, hasiko zen. Hori da, hasieran bizikleta zenbat min egin zuen COVID-ak. Normal bat erosizun, eta gero ja, estatikoarekin hasi zen COVID-eko garaian. Eta gaur egun daude potentziometroak eta horrela, non neurtzen duten zuk egiten dezun indarra. Eta ikusi duzun, kriston, potentzia asko moitzezula, jendea lagunekin konparatuta eta horrela, ostra, esaten duen. Maia zeukala. Maia zeukan. Eta beha hasi zen, esan zuen, apuntatuko naiz, amateurren. Hau da, nivel baxunan, karreratan eta horrela lehiatzeko. Eta beha lehiatzen hasi zen, maiot txuriarekin. Besteak denak taldek zituzten, eta beak etzeukan maiotik. Eta hemen gorrotxategi. Gorrotxategi jarri bat. Gorrotxategi gozotegiak, eta txokolate power. Horrela hasi zen, eta bi garaipen izan zituen, ze urte horretan Bake Kafe ziklista taldiak Durangokoak berak fitxatu zion, beraiekin 2 karrera irabaziztun, urrengo urten beste talde bateak fitxatu zion, eta beste talde batean zegoenean, Espainiko txapelketa nagusira gonbidatu zieten, eta bea 4. gelditu zen. Espainiko. Osa, gelitu, ez dakitzen, irabazizun Oier Lazkano, eta gero zeuden, Ayuso, eta bea 4. Eta zeuden gaina kriston talde, maila oso baxukoak, eta garaipen, ez zan garaipena izan, baina garaipen bezala kontatzen dugu, hori eta gero, Kaja Ruralek deitu entzion. Eta dijoa ja, 2 urte Kaja Ruralekin. Bitxia da, eta egia da, hemen, txirrindularitzan ez da lehenengo kasua, hor badao, jarraitzen duzuen entzako, rol litxik esaten badut, horrek Euskal Herriko itzuliat irazidu, horrek saltoak egiten zituen, eski saltoak egiten zituen, ez daukala zentzuriz, ez Saskibaloian, erozuk esan duzunak, horrek korrik egiten zuen, eskiarekin salto egiten duenak, horrek aerobikoa ez du ezer egiten. Bat ere, eta beira, giroa irabazita, Espainiako txapelketa itzulia ez da izemat irabazita, eta ero, Renko Benepul, hau futboletik zetorren gaztetxo bat bebai, gaur egon,
onenetako mundu mailan gehien kobratzen duenetako bat. Eta gorkana berik esatu, hau, baina guztiz alderantzi, ze urte batzuk bada dauzka, ja, 30erako doa, Orain 30erako doa, eta kuriosa zen, ze bera, noski, beha lanean zegoen, eta beha ingineritza ikasizun, ingenieroa zen, eta 8 orduko jornadak egite zitun, eta hortikan ateatzen zanen, zute zen, entrenatzea, bizikletan ibiltzea, eta iritsi izan profesionalizatea, ordutegi normal bat izan da, hori gutxik lortzen dute. Bueno, jarraitzeko, hau labea dijoa, eta 180 gradutan ikusten dut 10 minutu ingurutan ja prest izango detela, bale? Bale, oso ondo. Bueno, oin, lasterketak eta badakizu txirrindula izan bakarrik ez dela irabaztea, lasterketak batzuk irabazteko bestatzuk lan egiten dute, eta esate dute, morroi lanetan eta gorka oso ondo moldatzen dela, eta hau esan da, Euskal Herrian ni beti gu Durangaldean afizio handia onda, horre izan gara, Durangalde erdia Marino tarra zan, da beste erdia Gorospetarra. Eta orduan, han gure inguruan nik ezagutu dut jendea juveniletan, hau da, 16 urtekin, 4 lasterketa irabazten zituenean ikasketa gutxi eta txirrindularitzara dedikatzen zara. Hori nik ezagutu dut nire inguruko lagunekin. Eta txirrindularitzak kriston indarra zaukan. Eta gaur egun, ez dakit, lehen ziklokrosean, oin ziklokrosa bukatzen dago denboraldia, eta Euskal Herritarrak, juten zian kanpora ateratzen pila bat, Espainiako txapelketara juten mazian beti aurrenoko postuetan, kriston gainbera dago, profesionala lehen Euskal Herritarrak pila bat gen euskan pelotoi profesionalean, urtetik urtera gero eta gutxeo, eta nik ez dakit, zegatik izan da, hemen afizionatutan da, jendea ibiltzen da, baina gero, egia da, gero eta zailagoa dela, profesionaletara igotzea, esaten da, eta Euskal Herrian, lehen, esaten da, hemen daukagun, ibilbideagatik eta asko ateatzen dira, eskalatzaileak. Goraka, eta munduan gaur egun behar dira, danetik egiten da, eta orduan pixkat, eta, pena emate dit, gero eta gutxio ikustea, bakigu jente oso ona dagoela, eta kirol oso gogorra, gorkak esaten duen moduan, noizian behin gelditu inbar da, beraien argazki bat oso tipikoa txirrindolariena da, pintxo bat jaten gaurko oberena. Zera gaurko oberena? Ez, gaurko bukaera zoragarria da pintxo batekin, ero gaztatarta batekin, gaurko ibilbide inda gero. Ni oitakoa naiz, pintxo oitako bat jatia, bizikletan eta gola ibiltzen txanen, batzuk kriston petxada hartzen dute, igual 4-5 ordu eta ez da gelditzen ezertako, eta nik esaten dut, ni ateako nahi zuekin, launekin, baino hoi bai. Ordu erdi ibili bizikletan, pintxo bat hartu eta beste ordu erdi huelta, iteko. Baina ezin dozuna jarri da gaurko oberena, pintxoa. Ez, gaurko bukaera zoragarria. Horretako bajan pintxoa, ez atera bizikletan ibiltzen, nik esate dira lagune. Horrei jartzen dutenek, gaurko oberena hau izan da. Orduan ez atera bizikletan. Baina oberena bizikletan atera zehalako. Sentitzen duzu, gaur pintxoa irabazi dut. Baina hori erderaz badoka hitza. Final feliz. Final feliz. Atatzen za bizikletan ibiltzen, erokorrik egiten mendira eta gero lagunekin hartu eta pintxo bat hartzen duzu eta zertxo baita freskarri bat, karagardo bat, berdin zai zerbait hartu eta itzegin itzen duzu jornadan. Baina ez esan, hau izan da oberena. Hau da, gauza on bat. Kombinazioa. Dena. Bueno, nik hemen indetena izan da, azukrea nahastu esnegainarekin, gero hemen dazket gelatina horriak, detena ura ondo kendu, eta nahastu. Nola beroa da on, ja segituan urtu egingo zait, ikusten dezuen moduan, eta hau egingo detena da gure krema gaztari nahastu. Hemen armitz, norbaitekin dizuek osotekien eskaera, nahi dut esan, veganoen badagoela, eta, erabili beharrean gelatina, agarra erabili, eta holakorik eskaririk egin dizuete baita. Gaur egun, ezkontzetan eta horrela, beti badago edo veganoren bat, edo zeliakoa, alergiko bat, pilo bat. Eta denontzako izan behar dugu, postre berezi bat, bai?
Bueno, gure gaurko postre berezi honetan mugurdia daude. Bueno, gaur egun bakizu mugurdiak eta holan urte guztian izaten ditugula, bestela gure nire izebak izaten ditu. Eta hau bakizu, bueno, nik sasien familitik edo, larrozen familitik edo datozela deitzen diet, baina, bueno, bere izen teknikoa badaukate. Eta hauek udan ateratzen dira, eta mugurdia bitxia dana, bueno, hori, ez da fruta bakar bat, azkenean ale bakoitza bere hasia dauka barruan. Zuek inoiz errezeta ematen ikusiko zenuten. Birrindu ezazue, mugurdi marmela bat birrindu, eta gero, hasitxo horiek ez bazaizkizue gustatzen, ateratzen dienak horre puntatxo horiek, birrintzen iragazi eta hasitxo horiek hor geratzen dira. Hori da, bolatxo bakoitzak bere hasia daukala. Antioxidantzaile pila bat dauzka, fruta oso interesgarria, zuntzak dauzka, vitamina dauzka, goxua, ume gustatzen zaie gaina holan jateko, hori bai, garbitu beti. Hone gauzok eta naiz eta ekologikoan erosi, berdin zait. Ohitu behar gara, fruta guztia nik etxeko gure zagarrak, etxeko zagarrak ere, jasotzen ditudanean, bueno, ohituratzat hartu, fruta garbitzea, ez da gaizki etortzen, sekula ez azkenean, bueno, hautzak eta izaten dituzte, eta gero ja, saltzen dutena. Garbitu ezkeo, beto. Hombre, saltzen duten fruta dendetan da, normala moduan, horrei botako diete, botikan batzuk ero botatzen dizkiete, orduan, komeni da, beti, txorretan azpian garbitzea, erotu gabe, baina garbitu pixka. Bueno, erresumen bat egiteko jendeari. Venga, bota, ber, zein duzu. Nik hemen ja prest dauket nire museko lehenengo zatia, hau da. Gaztakrema, azukrea, esnea eta gelatina horria. Vale. Orain ingo detena da, hementxe esne gaina bota, arrotu egingo dut, eta arrotuta dagoenean, honekin nahastuko dut, eta honekin ja musa izango genuke, hau da. Ja lehendabizi pasta brisan gaietak egina daude, musa eginda egongo da, eta hemen azkenik eta amaitzeko mugurdiaren mermelada egingo dut. Horretarako mugurdiak barrura, Vale. Hemen azukria ere botako diot, Bai. eta limoi txorrota bat. Vale. Limoi txorrota bat. Hau gero ze jungo da gainetik, Armitz? Hori da. Orduan izango dira 3 kapa bezala, lehendabizi jungo da gure gaieta, Vale. ondoren musa lore formarekin, Bai. eta amaitzeko goran dauka poltxatxo bat bezalaxe, non gure mermelada sartuko diogun, eta amaitzeko fruitu gorria jarriko dizkiot. Apaintze, oso, no? Vale. Beraz, ja honei martxa emango diot, Bai. hau ja, berotzen jungo zait, eta hemen ingo detena da esne gaina bota, bale? Esne gaina botatzen diogunean edo arrotu behar degunean bai oso garrantzitsua da hotza erotia, bale? Esne gaina hotza eta honei martxa emango diot. Zuri ez dizu kontatu inoiz, baina hemen kontatu izan dut, gu Martin berazate ginean jatetxea lan iten genduenean, Bai. esne gaina eskuz arrotzen Eskuz. gendun, kamara barruan. Noski. Kamara barrura sartzen ginen, eta hango inusentada bakuzen izaten zen, beti hauten zen gaztetxoen bat, 14 urtekin ez zuela ikasi nahi, eta bialtzen zuten guraso, hori osoikoa izan da nire sasoian, lanera Martinerea. Ematen genion litro bat esne, alaska bat, eta... Edo esne gain, Esnea, berak etzekien. Arrotuko duzu Gaiztoak zeate. Arrotuko zu esne gaina? Hartu eta bestia oskailuan sartu eta dale eta etzan arrotzen. Bueno, hori oskailuetan eta egiten da, orduan oso garrantzitsua da, eta bestela etxean inalduzuena askotan egiten da eskuzin bar baduzue, izotzakin, Maria bainu bat egiten duzu izotzakin, gainean jarri esne gaina, eta horra arrotu, gero eta hotzago hobeto. Kasu honetan ez zait interesatzen oso arrotuta erotia. Orduan, erdi arrotuta dagoenean, ja puntua ikusten detenen eta pasatzen diotenen barila eta ikusten detela erortzen dala baino oso gutxi, orduan da momentua ja prest dagoela, bale? Orduan, hementxe dauket, dana prest, hau ia puntuan dauket, nola esne gain oso gutxi neukan hemen, seituan arrotzen zait. Oso, orduan, hau ja preste bai, ia. Eta hau da, aizea sartuko diona musari, azkenean, horrekin gehituko diogu, ez? Hori da, bai. Betxo, gaur txirrindulariek kontua dauzkagula, tamalez zenbat txirrindulari ikusten ditugu gure bideetan, belarritan zerbait sartuta dagoela, eta nidakidan ez hori debekatuta. Belarritan? Musika entzuten, alegia. Ostra. Kaskoekin, asko ikusten dira, eta debekatuta dagoen zerbait da. Eta horrekin etortzen zait, otu zait, gure garaian olakorik ezan egoten. Ja. Bakizagatik,
Zeratik eraman zean behar zen olako kriston katxarrua, hemen, olako kasete bat, eta gero kriston kaskuak, bueno, orduan kaskorik etzan ibiltzen, orduan hori begia, txintxonera, nik ezagutu dut, txintxonera, baina, bueno, azaldu zer imar duzen hemen arnitz, eta nik musika kontuekin jarraituko. Bueno, hemen esan dizueten bezala, ja, musa egiteko ingo diotana, pixkanaka nahazten jun. Vale? Ez, nekin. Eta hemen ja, gure musa ja, tekstura hartzen jungo da, bale? Orduan, pixkanaka ikusten duzue mus tekstura daukela. Eta gero horrek, ez, gelatina daukanez, gero, bueno, pixka gogortu ingo, ez da gogorra gatuko, baina gorputza hartuko du, ez? Hori da. Orduan, gelditu balen bat zaigu pixka bat likido, Osea, ze pentsatu molde batia dijoala, eta molde horrek hartu behar du, inguru guztia. Eta oso arrotuta balin badago, geldituko zaizkigu haize pila bat, ez digu hartuko nahi degun forma. Horrexegatik egon behar du honek, erdi arrotuta, Vale? Horrelaxe, eta nahasketak egon behar du nahiko likido. Oso ondo. Zuk, ezautu duzu fonografoa? Thomas Edisonek asmatu zuen, zuk fonografoa ez duzu ezautu, ez? Erabili ez. Baina zure garaian, CD-ak bai, CD-ak ezautu zenituen. Bai. CD-ak bai. Kasetak de bai. Kasetak ezautu zenituen? Bai, bueno, bai, nik Bueno, kotxian ero etxian egongo zen batean. Bueno, kotxikoak. Bai, ezautu duzu kaseta, Bai, nik 30 urte da azken. Eta nola rebobinatzen zien kasetak? Sartu igual, horrekin eta buelta eman. Beti erabili izan da Big Boligrafua. Big Boligrafuak ikasleak ez ginen entzako, erabiltzen genuen kasetak aurrera eta atzera itxeko. Gaur egun nok entzuten du abesti oso bat. Bueno, gaztetan ikusi duana, nik nire alabakin ikuste dut, ez dute abesti bat osorik entzuten. Dana pasatzen dago, lehen kaset osoa entzun behar gendun. Ez zegoen aukerari, noizean behin bat gustoko bat zeneukan aurrerantza botatzen zendun, eta ero entzuten, nun zegoen abestia, aurkitu behar zendun. Gero CD-ak eskerrak etorri zela, eta CD-ekin ja aukera izan genuen. Baina, bueno, gaur egun viniloa bueltatzen ari da, eta... Bueno, jentea poski, ez dakit, olako gauzak... Teknologia aurreatzen dihoa, ez da? Eta azkenen ematen dizu aukera hori, musika zati bat aurrea botatzeko, atzea botatzeko... Eta 10.000 abesti eukiteko, olako lekuto txokitxo batzen, ero telefonoan nahi duzu musika entzuteko. Hori, bueno, asko aurreratu da, baina batzu badaude, vinilira bueltatzen ari direnak, eta gustatzen zaina zahata hori... Bueno, klasiko bat. Bueno, ikusten duzu, ni hemen ez naiz motz gelditu, ekarri dut molde bat, obradorean erabiltzen diteun molde horitakon bat. Ekipo, lasai, jango ditu den. Zan dizuet, txikia, baino denontzako. Danontzako. Bale? Orduan, kasu honetan, ikusten duzu hemen barruan, nola dauken bere forma. Orduan, musa botatzen diogunean honea barrua, guk izozgailuan sartzen degunean, halko dugu desmoldeatu, atera moldeetatikan, eta geldituko zaigu molde honek dauken forma. Kasu honetan lorearen forma dauka, baino edozein formarekin egin leike. Bale? Orduan, nik egin detena da honea. Gure juki bat hartu. Eta ingo detena bete, bale? Honek egiten duna da lagundu, azkenen lagundu egiten dit betetzen. Ze koiarakadaka ere botatzea dauket, baina, bega. Baina honekin txukuna hau, ez? Txukuna hau gelditzen da eta errexago laguntzen dit. Hau, gero hemen, zuek hasta tartarako, ero honetako erabiltzen duzu, baina bizkotxo bat eiteko lore itxurakin, balio digu, babarua bat eiteko, edo zer. Molde hauek balio dute bai izozteko eta bai laberako ere. Musentzako eta bai bizkotxoentzako ere balio dute. Egia da gaur egun, olako gozotegietara juten zatet, ikuste dituzu gauzatzuk artelana dira hori esatu zu. Ez dakit, beldurra emateita hau jatea, apurte ingo dut. Ez dakit, ematen du, pixka, dakit. Hor bada ordu batzuk, ez? Esaten da, lehen da bizi sartzen da gure, erosten deguna lehen da bizi sartzen da begietatikan. Eta gero, errepikatzen dugu gustatzen baldin bazaigu. No, eski? Hor ikusten duzu, Oraino. Vale. Gero, honek zenbat beharko du gogortzen, Arbintz? Nik usten dut egun batetikan bestera, oberena. Nik igual 7 ordutan, 7-8 ordutan igual ja izozuta dago. Baina presik ez balin baduzue behintzat, egun batetik bestera uste balin baduzue, hobe.
Oso ondo. Bueno, orduan itxoinin barko du, eta Hori da. hau gogortzen denean bueltan gatoz, ez? Hori da, bueltatuko gara eta ja muntaia besterik ez zaigu geratuko. Bueno, bueltan gara, ikusten duzu, Ja, gaieta lauetikan aterata, oztu eginda, musa ere ja izoztuta dago, desmoldiatu egin dugu, eta ja prest. Orduan, zer geratzen zaigu? Egin dugun mugurdi mermelada gainetikan botatzia. Uste duzu ze politxa gelditu zaigun, Armitz, benetan, baina lantalde guztia petzatzen, egon gara esaten, hoi silikonazkoa dira. Hori ez da benetako, hori perfecto egia da, perfecto egia. Ez du ematen ez da, ikusten duzu eta esaten zu, bala, ez que... Hauek momentuan egin da, ikusi duzu, momentutxo baten egin ditugu, musak ondo egon behar du eginda hori bai, eta moldia garbiak, finak, ondo izoztuta hori bai, ez bali badago ondo izoztuta ez da ateratzen hori da, eta ez dauka inongo misteriorik. Aukero askar desizoztuko da, ez? Bai. Hau 15-20 minututan horrela ja hau izoztez gerituko litzake. Vale. Bai. Orduan hementxe gure mermelada botako diot, eta, apaintzeko, hemen dauzkaten fruitu gorri hauekin, koitzan jarriko diot adibidez, horrelako bat. Bai. Horrelako bat. Egia da, holako gaztatartetan eta betidanik erabili izan dena fruitu gorri marmela da, Eta hori izan da, betidanik, Eta ondo gelditzen da, ez da? Ondo. Freskua, hola, gaztarekin, ondo dihuana. Martine bere garaian eta zuen, eta tonak ateratzen zen, eskontzatan hau egiten zuen bere infusioa, fruitu gorri infusioa, gero gazta izoskiarekin. Iten zen, olako kenel bat, olako arrautza bat izoskiana plateran jarri, eta inguruan fruitu gorriekin egindako olako sopa hotz bat zen. Eta hori, kiloak saldu dira, toneladak, eta hori izan da oso kombinazio ona, eta azkenean da hemen daukagun berdina, ez? Beste formato batean, urazan, eta gaur egun dago beste bat, Etxebarri jatetxea dauka hori, baina barruka, probatu behar duzu, erremolatxa suku bat. Probatuta dauket postre hori, bai, oso goxua. Ikusi dezuen, Gorka, hauxe zuri, eskainita dijoan gazta tarta berezian, ikusten dut ondo gelditu dala, eta dastatuko dugu, baino lehen da bizi, iruditzen balen bazaizue, zigor, burua, jatia, oantxe gatoz. Eta gaurkoan txorien dastatuko dugun lehen errezeta, hemen daukagun... Arkume burua. Panadera patata batzuk ingo izkiot. Etxean batzutan egin dizkiot beste batzutan, ez? Baina esan dakoa, nik etxean, bikoti etxera iristen danean. Eta labian ikusten badu arkume burua, esaten zer eskatu behar diazu? Ose egin duzu? Batzuk agertzen dira olako larrosa txorta handi batekin, ez? Zerbait pasada, ez da? Zerbait pasada, ze apurtu duzu orain konta. Eskatu nahi du, ez da? Ongi izango du arkume burutal, baina aurrena azaldu ingo izuen nola ingo dugun, eta gero, kontu gehiago. Labeko erretillo batean olio txorta bat, gatz pixka bat, gero patatak xerrata moztu, gainean jarri, baratxuri atalpare bat eta persia txikitu, eta olio pixka batekin katillo batean nahasi. Honekin arkumea margotu, tipula xerrata moztu, hau ere gainean, eta laberatu 180 gradutara. Ogi birrindua baratxuri txikituarekin eta persiarekin nahasi, hau bukaeran gainean bota, gorritu bat eman eta zerbitzatu. Orduan gure lanak hasiko gara arkume honi ohetxo bat egiten. Gu gaur, hemen panadera patatak erabiliko ditut, arkumeak esan dakoa, 45 minutu erolan eramango ditu labian. Hemen gordina jartzen ditut. Arrai bati ero jartzen baizkiozu panadera ohe bat ero, nik gustatzen zait sartaian aurrena pixkat erregostia patatak eta kipula eta zebestela gordina geratu alzaizue. Gordina edo arraina oso eginda. Hori da, eta hori ez dugu nahi, Orduan, egiten dena da, holakoetan, denbora gutxira eman behar dituzten prestakinetan, patata oso fin moztu, lehenengo erregozi pixka bat. Eta gonek, denbora oiasko batek, ez? Denbora eraman edo lehen da bizi sartu labean, eta gero pixka labetikan atera, eta arraina gainean sartu, eta ondoren amaitu labean, beste aukera bat ere. Hori da. Baina horretan, eta honek,
hone lasai, egingo diela, hori bai, Dana gero bat, olioa eta likido pixkat, salda ura bota diozue, batzuk ardo txuria botatzen diote, ni hor ura edo salda salean naiz. Ordan, moztu eta ni oia egiten jugun ez gure arkumetxoan. Gure arkumetxea lo goxo egiteko. Ba, egia da gure arkume buru hau, ez dala gure gastronomian asko kontsumitzen, ez da bat ere ohikoa, baina beste gastronomia batzuetan oso preziatua da, batez ere leku hotzetan eta klima hotza dauden lekuetan, hau da, Iranen badago gastronomia oso preziatua dan arkume buru hau, gero Perun ere saldetan jaten da asko, salda bat egiten da, hola sopa modukon bat, eta hortxe ikusten da burua, ez da zenbat denbora edo ordu zegozi ondoren, hortxe gelitzen da burua, ez da nahi behintzat, ez da gehien gustatzen zaidan platera, baino... Bueno, hemen, ez da Perureño, bastan sopak egiteko, erabiltzen dituzte, barkumearen soberak eta tartean burua sartzen da, bai? Horrekin salda bat egiten da, hori txorienen egin zuten. Txoriene guztiak usaintzen duen, bastan usaia zegoen. Hau da, egiten da salda bat eta ero ogia. Horra ogia bustita eta... Nik salda bat egiteko bai, baina gero burua jateko... gure etxean, hau gure etxean da delikatezen bat, Preziatuena, ez da? Eta umiak eta, nire umiak garuna eta mingainak inburruka ibiltzen dira, garuna jateko. Borrokatuta dela iten dira. Eta baina ikasi dute untxiaren bai, amak erakutsi dira nola ireki, eta bueno, nik gure etxean garunak eta gustatzen dira, holako, txikitatik jan izan dituzte. Kontua, Armiz, gure etxean, umeak urtebete eta zeurkatenian da, txerriankak eta holan gu jaten genituenean, umea ematen genioen. Eta orduan, txikitatik ezagutu baduzu hau. Ez dizu, pixkat, ze nagusian egiten digu, nagusiei nik uste dut dala, ikusten duzu zer da nor da. Eta begiak ere? Begia ere jaten? Nik begiak eta ez dizkigu, gure etxean begiak ez jaten. Badakit batzuk jaten dituztela. Ikusi ditu hor eta estainak eta dena dauzke horrek, Ez digu manikura ez ekarri du, harakinak alberdik eman didan moduan. Eta hori erosteko normalian zer? Deitzen diozu eta ekartzen dizute? Zer normalian ez dezu aurkitzen horrelako hori arategi dendetan. Arategietan beraiek izostute izan aldute, eta eskatu eskero, esate izuten, bueno, izostute eman aldizut, ero egun batetik beste, aste batetik bestera eskatzen baduzu, arkumea jasotzen dituztenen, buruta guzti jasotzen dituzte. Orduan beraiek badakite, esaten dituzte, pesero batzuk gustatzen zaizkila hauek, eta beraiek gordeta, esaten zaizu, iritzi zaite, ero badakite astero, ez da izan bat arkume iristen direla erategiri horretara, ez? Orduan bai, agaten dituzte. Egia da, zapore asko konzentratzen dela buruan, eta adibide handia dago, ganbetan adibidez, ezta? Gamba batzuk jaten ditugunean, ezta? Burua hausen digunean, bertan dagoen zuku guztia, eta hor konzentratzen den zaporea, eta horrexegatik nik behintzat, burua erabiltzen detenen, hau da, arrainarena edo gambarena edo beste edo zer buru erabiltzen bale maitut, normalean erabiltzen dut salda egiteko, zaporea emateko saldari, baina gero barrukoa jatean, ez probatuko dut, Eta arkun, baina gambena burua bai. Hori txupatzen duzu. Bai, txupatu bai. Hori bai. Txupatu bai. Lagoma neukan, kriston edukazioa zeukala, beti sardezkarekin da jaten zituen otarrizkak eta lan, baina burua, txupatu egiten. Hori bai. Hori txupatu egiten. Bueno, hemen arbintzingo duguna, inperrexila, baratxuria, oliba olioa, eta honekin gure buru hau margotu egingo dugu. Orduan, labea, 180 gradutara daukat, eta egingo duguna da, jarriko dugu, lehenbizi, bi aldeetatik margotuko dut, baina lehenbizi jarriko, lehenbizi begiak, lehenbizi arreo. Zehemen zer dauko? Masaia, karrilera deitzen dana, hau ere jan iten da. Orduan nik aurrena jartzen dut gora begira, eta gero bukatu baiten dut bera begira. Orduan hemen ingo dana margotu ingo dut, eta jungo da hemen, oe zoragarri honetan. Osea, hemen ikusten den guztia orduan, hau da, mingaina, garuna, gero hortik aragi pixkat egoten da, eta hemen, bestaldean, masaiak, hemendik... Masaiak onak behar dira. Masaiak oso ona, mingaina oso ona. Bueno, a ber, gure etxean ez dakit kulturala da, Armintz, bakizu, txikitatik ezagutu duna, gambataz hitzein duzu. Gambak zer dira, armi arma.
Itxasoko armi armak. Itxasoko armi arma, baina txikitatik jan ditugunez, bueno, jentean natural jaten ditu. Bai. Baina armi arma batzu dire, eta txangurrua da armi arma handiena, eta gaina garestiena. Ordaintzen dugula beratik diru pila bat. Bueno, panaderak egiten ari zarena, edo okin patatak, bueno, badakizu zergatikan deitzen zaien horrelaxe? Ez, a ver. Labean egiten direlako normalean. Eta horregatik bakarrik, Esaten du, ni galdetzen itza, zergatikan izaten dute izen hori, ez da? Ze ogiarekin edo ez dakate bat ere zer ikusirik, ez da? Da, normalean egiten ditugunean, okin patata hauek, normalean labean egiten ditugu, labean egiten dira, eta horrexegatik dator, izen berezan. Eta ni egia da, pilo bat gustatzen ezkitela, patata hauek, eta normalean, frijitu baino edo labian egin baino gustatzen zait konfitatuta egitea, labian baino konfitatuta, hau da, olio dexenterekin eta 120 gradutara edo horrela labia, utzi hor pixkanaka konfitatzen, gero olio guztiak kendu, eta nahi behintzat horrela patata guztiak pilo gustatzen zaizkit. Patatak ez da, kipulek ez bota. Tipula? Kipula pixka bota, zaio baita ere, hontan. Bai. Gure etxean ez dauko ohiturek, patata gehi egiteko, gure etxean dira patata frijitu zaliak. Eta semiak inoiz olan indie dela eta esan dira, ekik batez ere, eta ezin dituzuen patata frijitu moduan. Luzengatan egin da frijitu eta beraie bakarrik eta zuzeme, bai, egin aldut, baina beti zerbait. Baina gaur ez. Gaur ez. Bueno, hau, labera, esan dakoa, oin alde hori, 15 minutu txiko du, 180 gradutan. Gero, buelta emango diogu, eta beste aldetik beste 40 minutuz. Zer eramango dut hemen? Ogi birrindu daukata, ni gustatzen zaio olako gauzei, gero, olako geruzak kurruskari bat gainia. Orduan, azkenengo 10 minututan ero, temperatura igoko diot, eta botako du garunen da gainean ogi birrindua. Zerekin? Perresillarekin, baratxuri gehiagorekin, eta hau da olako, gainean geratzen zeion, geruza kurruskari zoragarria, gaina baratxurian eta perresillaren zaporiakin, txarrezin dela egon inoz. Ez, zapore intentsua izango dut, ez da? Baratxuria, arkume burua, hor dago, nik ustean dut ondo indegula lehen da bizi, arkume buru hau dastatzen eta ondoren ja gaztatarta. Bestela gure gaztatarra ezakit. Zer zaporekin amaituko zuen. Baina, bida, erabili ditzezu, orain horatzen izela, tipula erabili duzu patatak, oso ondo kombinatzen duten bi osagai dira, baina badakizu batera kontserbatzea ez dela komeni. Ja, nik teoria badaki, naiz eta nire etxean, teoria horrekin, nik batera dauzkat, olako kajoi ilun batian, eta daude, otzara bat daukat, minbrezkoa, olako otzara, eta han daude, patatak, eta hemen kipulak, baina beraien artean ikutu iten dira. Ikutu iten dira, orduan, gertatzen dana da, biak etanola askatzen dutela, eta honek egiten duna da, lehenago ertzitu egiten dira, ondatu egiten dira. Orduan, biak batera jartzen balin badira, biak etanola askatzen dute, eta bata besteari ikutzen balin badira, denbora azkarragoan ondatzen dira. Orduan, horrexegatik gomendatzen da, bakoitza alde batetik kontserbatzea, denbora gehiago irauteko. Aste bete iraute balin badu, orduan, etortzen dira seme-alabak eta dena jaten dute, ezta? Guk etxean truko hori daukagu, iten duguna azkar jan. Ez diegu ematen denbora ematen, patata eta kipula horri, gaizki jartzeko orduan, guk etxean patatak eta kipulak, esate izut, astero erosten dituan zerbait dela. Enaiz erostekoa, batzu badaude, sakua handia, erostekoa patatana, 5 kilokoak eta holan, ez. Ni kiloka, baina 2 kiloka erojuten naiz erosten, eta aldatzen, eta kipularekin berdina, erosten ditut pare bat kilo, eta zeitun astean 2 aldiz erabilit ditut, eta ez daukat orkiston kipula pila. Orduan, ez da denbora. Egia dazpe familian desente zatela, eta? Bueno, txanan, lau egoten gara, batzutan 6 batzen gara. Janbiarre zuek. Bueno, eta batez ere, ez da asko gutxi garen, baina asko jaten zutela, bai. Eta zenbat diru jute zaigu gaur egun, janaritan, hori ez da nire etxean bakarrik gertatzen, suposa etxe guztietan, ez? Etxe guztietan gertatzen da, bai. Janin behar da, jatia garrantzitsua da, eta ondo jatia aletan gehiago. Eta inbertsioa da, jatian gastatzen duen dirua. Armitz, hau izango da azkenian oin, ikuste duzu,
perresilla, Bai. baratxuria eta ogi birrindu. Hau nasi ingo dut, hau probentzalera ero izango da holako. Vale. Eta gero, tomate batzuk erditi moztu, labean erre, botatzen badiezu hau, gaineko, geruza kurruskari hori zoragarri. Honi ere bai, gauza pila bati bota aldiogu gero bukaeran, baina esan dako, hori izango da, honi 10 minutu falta zaizkionean. Oaindi falta zaizkio. 10 minutu buelta emateko, gehi beste 35 minutu labian. Itxan dezagun, ez da opersaiketa. Mira, hemen ikusten da, esan dakoa, azkenengo 10 minutuetan, Honek jaztu burua ematen, hola? hola, beste hauza bat ematen du, beste hauza bat ematen du honek. Bueno, oinarrian patata datxo batzu jarriko izkiogu, Ondo? hemen ere oea izango du, eta gainean gure arkume burua. Horrela ze. Opa. Hemen aukeran utziko izut, jan alduzu, Nik aukeratzeko- mingaina, garuna, nahi duzuna, buelta eman aldiogu. Mingainarekin hasiko naiz. Mingainarekin? Bai. Bueno, ba. Laguneok, bastana, hementxe, gure arkume burua labean erreta panadera patatekin. Beren, maztearen. A ver, Venga, sarrezka eta Hementxe, labana, sarrezka laba eta eta... labana. Venga, eman, nahi duzu nahi, esate izu, mingaina, Venga, hau da, hauxe behan. hori da mingaina. Pasa gara bestela mingaizalea, mingaina, Bai, bai, behian eta bai, gustatzen bai, zaizu? Bai, Baitxo. Ba, hemen, beia, mingainak entzekoa dira. Nik garuna emango garuna diot. emango diozu. Bai, bai, bai. A ver. Ni garuna gustatzen zaizkit. Patatakin. Egia esan, ona dau, oso goxua. Gaina kurrutkaria. Betiko klasiko bat. Utzi testuen aitan, A ber, garuna. Jo, honek beste Ondo, tekstura nin. badauke, bai, garuna bada gauza, testura kontuetan da, ja da, holan pizia, blu, blu. Mingaina hobea zen. Mingaina hobea. Bueno, venga, lasai. Bueno, Postriari bueno, emango venga, dio, ba, postre espada. emango diogu. Venga, Koiaratxo koiaratxo batzuk. Venga. Hau, atzera, erraiten du Oso nekoan, ondo. labetik atera berria dago. Uste, hau errexiagoa dala mundu guztiari gustatzia. Bai, Errexiagoa. bai. Ez dakizegatik, Ez dakit, Ez dakizegatik, baina... Bueno, a ver, Eman. aurrea. A ber, nik beto abiakin hartuko dut. Gaieta eta guzti. Ondo. Bani mugurdia, barrua. Bost. Beto, hau janda, ero? Gaina kombinazio ona, ez? Ze honek freskoa da. Elun. Bagu zer ematen nio gogu emateko? Eta Bilboraino korrika juteko, ze honek energia ematen dugu. Gogoratu igandean korrika bukatzen dala. Bilbon bukatzen da, han ikusiko dugu, a ber, ze mezu dakarren testiguak. Eta han nahi zaituzte gutena, ze jai handia izango da. Eta gero, aukera, nolako zerbait jateko. Aukera dukozue. Plan, bigaina. Hau para, mil esker horreteagatikan urrengo arte. Agur! Oh!